Kaixo, Aitor Makatzaga naiz, eta kasu honetan laua taza izango litzakegu adimen artifizialakin, ebaluazio tresna sorrera. Hemen esategu, ibiltzeko adimen artifizialak ebaluazio tresna desberdinak sortzeko. Nik ibiliai zehazki, errubrikak sortzeko, gero baitare horien evidentziak proposatzeko, eta baitare egiaztapen checklist motako dokumentu bat sortzeko, ikaslia behaieke prozesua gidatzeko. Bueno, orduan eskatzen zaigu, nola sortu den, azaltzeko, eta pixkat erakusteko ze sortu den. Hemen hobi aukera ikusten dituen. Adimen artifizialeko bere eskotresnekin tresnak sortzia, bestela hezkuntzako ikuak izango liakeen aplikazioetan, Kahoot dala, Quizzes, oainakan izenakin, edo besten bat, Oedet Puzzle, olako bat ibiltzia. Izazki aurreko aukera indet. Bueno, eta bertan, ibilitu dut. Aldiak eta ikusteko, alkarren artean, ChatGPT, Cloud, Gemini, eta Copilot. Eta aldian horretzea sakontasunian, ze enfokekin emateuen, zer erreferentzi eta proposatu dituen gauzanan artean, aldiak ikustea eta nabarmenak. Orduan erabiliala, norbeak bere gustuan, osein iruditzen zaion hobeto egokitzeala bere nahi eta nahiz eta promptakin aldan egokitu noski, eskatze dunakin, baina bat ibili o besti ibili. Eta gero hori, eta hautazko berzioan zenbatean ibiltzen uste gaitu, noia ibili orduko esategun erabilera nahikoen deula eta gehiago ordaindu behar deula, nahi Cloudekin gertatu zaiten bezala adibidez. Baina, hemen adibidez, esan diot, zikloko, zein da gure ziklua, eta, hemengo irakasle izan da, nahiko nituzkela ziklo ontako sei gaitasun tekniko garrantzitsuna proposatzea, hau ja irikila da, baita behar proposatzea ditu sei gaitasun tekniko horiek, Cloudek beste sei hauek, eta Geminik beste hauek, Baina, gero esan diotena da, eziketak zikloak dazkala 27 helburu orokor, eta horietatikan abarzein duritzezkion garrantzitsuenak aukeratzeko. Hemen jarri diot, ibaketikan, eziketak zikloko helburu orokorran zerrenda. Eta hemen indit, aukeratu eskit, 2, 4, 12, 18, 18, Cloudekin beste, ezta? Beste ordena batean, baina 12, 4, 15, 14, 3, 20. Eta hemen Geminikin, 4, 12, 13, 15, 2, 23. Eta zeakin berdin. Copilotekin. Urrena, nola, gehienetan errepikatzen zen proposatutako helburu bat, zela matxurak eta disfuntzioak diagnostikatzea, hau ibakeko testua da. Diagnostiko eta egiaztapeneko tresneak erabilita, matxurak eta disfuntzioak diagnostikatzea, eta instalazioak eta tresneria gainbegiratzeko edo mantentzeko. Oain eskatu jotena da, helburu hau lortzeko, ze mailetako, bigarren mailako ikasliakin dara kontuan hartuta, adibidean lan jartzen zigulako, baina Bloom taxonomia oinarritutako errubrikak proposatzea 5 mailatan ebaluatzeko. Eta taula formatuan. Alain dit. Maila, Bloom maila kognitiboa eta deskribapena.
oinarrizko ulertze, aplikatzea, aztertze, balotze sortze, bai? Bale, Claudek hori bea, bai? Hemen indu, bakarrikan dokumentua, bai, hemen daue, esplikazio batzuk, bai? Baina berez proposatuna errubrikana hemen dago. Bai? Eta asko sakonagoa indu bestiak baino. Gero gustatu ez, baina bai, nahi balin badu potenteo bere aurreneko abie puntua bastante sakonagoa izan da. Bai? Eta dana ondo zehaztuta eta gusto kontua da noski, baina hauek orokorrien moduari jagoan indue. Bai? Geminik eta Copilotek. Bai? Eta gero hemen ja ikusten aztegea, guzti hauek, aber nahi denu kalkulu horri batea pasa, eta noski, Gemini Googleeko izanik, Google Sheetsea pasatzea proposatzeu, Copilotetikan Excelea erresa da, eta bestetatikan, ChatGPTetikan Excelea iteu, Google Sheetsekin eraso gehiagoke, eta Claudek ematitu azalpenak nolain. Bai? Eta horrengo aukera nahiko nuke Google Sheets motako kalkulu horri bat sortzea eta azalpena emateu, baina ez du iten. Bai? Vale. Hemen beak sortu du deitzio artefakto olako zea bat. Bai? Babitu. Ebaluatzeko erraminta bat online izango litzakena hau beak indu, eta oso ondo hau, baina, bueno, ni oituta alde manao Google Sheets ibiltzen adibidez, horrea instruzioa jartzitu nola sortuko ginuken taula, eta informazioa kopiatuta pegatzeko, eta guzti hori, bai? Baina, bai, hau beak indakoa da. Bai, orduan, urrengo pausua izan da bakoitzean, gaitasun maila bakoitzeko rubrikari lotutako bi evidentzia proposatzeko adibide bezala, bai? Eta orduan, ChatGPTek, urrenako taula hau indu, lehenoko egeituz, bai? Bai? Claudek bai, hemengo jantzegan inda, bai, hemen, bi evidentzikin, ze bakoitza, eta hemen, Gemini izango litzake eta hau Copilot. Bai, enotanetan pronta berdin egin ez jartzen, Gaitasun maila bakoitzarako rubrikari lotuako bi evidentzia proposatu. Vale. Bueno, hemen bukatuko litzake gutxi hori. Eta gero, ninja nere guztua, egokitu inbertitut, eta zehazki, seguruna, kalkulu horrita pasa. Hemen nahi biltzen, eman dizkieten kalkulu horri guztiak, eta oseak, testua zeituan pasatzeu, eta hor jagenik egokitu erko nuke nahi duten eta aukeratu zein eten ibili. Bai? Vale. Eta hemen. Vale. Hemen izate jo tabla formatua jartzeko, Google Sheets, informazioa hau txat GPT, nola pegatu eta guzti hori, bai? Eta azkenik, gitu joten prompta izan da, automatizazio eta robotika industrialeko goi mailako zikloko irakasle izango zara. Diseinatu egiaztapen zerrenda bat taula formatuan nire ikasleek zikloko 13. helburu orokorra, esan deula diagnostikatu eta gezpeneko tresna egokiak erabilita, matxura eta disfuntzioak diagnostikatzea. Instalazioak eta tresneria gain begiratzeko eta edo mantentzeko. Hoi,
erronketan matxurak eta katzek topatzen direla frogatzeko. Hemen ChatGPTek indigun egiaztapen taula, bai? A ber, Claudek indiguna. Bai, hemen dau. Claude orokorrian asko sakonagoa, enfoke asko sakonagoak inaztea, bai? Bueno, idea gusto kontuan, sakonegi, oez? Norbeak eraktu baino. Bai, zatit hemen, zein den formulak, guzti hori eta egiaztapen taulak, azira, bai, ez da zen azterketa bizuala. Elikadura elektrikoaren egiaztapena, sensorizazioaren egiaztapena oso sakon dago, bai. Igual eskatu erko nioke, harinago iteko. Ba, pixkat horrekin jolaztia izago zen. Bai. Bai, eta hemen Geminikin indako egiaztapen taula eta Copilotekin indakoa. Bai, bakarrikan, egiaztapen zerrenda fitxa nahi jatxiet. Hoi da. Bueno, hau asko zearen jagoa da. Ordu, abia puntu bezala, hor ja gusto kontua da. Eta gero, egokitu inbertut. Bai? Vale. Eta guzti hori biltzen ju naiz, iskat dokumentu hontan. Bai. Hori izango litzake nik indeten azterketa. 4 herramienta ezberdinekin, antzeko prop berdinak ipiniz, baino nola bakoitzak modu desberdinen iteitun, lan berdintxuak. Baina bai, abia puntu esela asko errestegue eta oso ondo dago. Eta hoxe izango zen. Eskerrik asko.